Jakinduria zabaldu asmoz, berriro ere, Eusko ikaskuntzaren tartea. Inez Garcia eta Itziar Idiazabal Euskal Herriko Unibertsitateko katedradunak dira. Hizkuntza eta hezkuntza gaietan adituak euskal testuen azterketa egin dute hizkuntza nola irakatsi jakiteko. Ostegunean dute azterketa horren aurkezpena Gasteizko General Alaba kaleko Eusko ikaskuntzaren egoitzan. Ikastaria aldizkarian argitaratu dira azterketa horren emaitzak. Hortaz gain, Suitzako Genevako Unibertsitateko Joakim Dolzen katedradunak hizkuntzaren irakaskuntzan gramatikak duen garrantziaz emanen du hitzaldia. Itziar Idiazabal ikastaria aldizkarian agertzen den azterketa horren editoreetako bat da. Hezkuntza eta hizkuntzan aditua azterketaren gaia azaldu digu. Testuen azterketa eta irakaskuntzari buruzkoak. Ipuina direla, ahozko debatea dela, argudiozko testua direla. Orduan, euskararen azterketa testuala eta horren irakaskuntza da liburuaren edukia. Hor, egile ezberdinen lanak biltzen dira liburu horretan. Egile horiek, Eusko Ikaskuntzako hezkuntza saileko partaide dira. Batzuk dira unibertsitateko irakasleak eta beste batzuk ez, baina hor biltzen dira euskararen azterketa eta irakaskuntzari buruzko lan batzuk. Azterketaren helburua euskararen irakaskuntza hobetzea da. Itziar Idiazabal. Helburua da batez ere euskararen irakaskuntzarako hizkuntza azterketa eta didaktikari begira proposamen batzuk biltzen dira hor. Euskararen azterketa linguistiko testuala, hau da, gauzak aztertu behar dira, lehenengo nola funtzionatzen duten jakiteko, eta gero horiek irakasteko proposamen zehatzago batzuk egin, bietariko lana daude hor. Euskaltegi, eskola, ikastoletara begira dago ikerketa hau, Itziar Idiazabale kontatu digu. Dekan edo eskoletarako balio dezake, euskararen irakaskuntzarako, ez unibertsitateko irakaskuntzarako. Unibertsitateko irakaskuntzarako balioko luke euskararen azterketa mota batek. Horrek bai, unibertsitaterako, baina bestela euskaraz eta euskara irakasten duten irakasleei begira egindako liburua da. Idiazabalen ustez, gure hizkuntzan euskaran asko dago egiteko, bide asko gelditzen zaigu gaztelaniak edo frantsesak duen ikerketa mailara iristeko. Itziar Idiazabal. Hizkuntzaren irakaskuntza etengabe hobetu behar den arlo bat da. Eta euskararena askoz gehiago. Euskara oraindik urte gutxi dara magulako erakusten. Konparatzen balin badu gaztelera edo frantsesaren irakaskuntzan egin diren urteak, dauden unibertsitateak eta dauden lanakin konparatzen badugu euskararena oraindik oso umezurtz dagoen arloa da. Beraz, derrigorrezkoa da ikerketa gehiago eta irakaskuntzaren gainean ikerketak baita ere. Ez bakarrik hizkuntzaren azterketan, baizik hizkuntzaren irakaskuntzan ikerketa egin behar da. Ostegunean beraz, ikerketa horren aurkezpena izanen da, Joakim Dolzen Suitzarrak ere hitzaldia eskainiko du. Itziar Idiazabalek kontatu digu, zein den, nor den Joakim Dolzen. Joakim Dolz da Ginebrako Unibertsitateko irakasle katedraduna, hain zuzen ere hizkuntzen didaktikan da espezialista. Eta berak badamatza 21 urte hizkuntzen frantsesaren, katalanaren, gaztelaniaren eta Euskal Herrian ere asko etorri denez eta Euskal Herriko irakasleekin lan handia egin duenez, hizkuntzen didaktikan ikerketa eginez. Hizkuntzen didaktikan ikerketa eginez. Oso persona ezaguna da, oso jakituna argitalpen asko dauzka. Eta berak Euskal Herriko Unibertsitatean aste honetan doktorego ikastaro bat ematen du. Eta hemen dagoela aprobetxatuz, hitzaldi bat emango du gramatikaren irakaskuntzaren inguruan. Gramatikak hizkuntzaren irakaskuntzan duen balio, garrantzia edo tratamenduaren inguruan.
Gramatika hizkuntzaren irakaskuntzan nola erabili aztertzen du, hain zuzen ere. Bera da Ginebrako Unibertsitateko katedraduna, hizkuntzen didaktikan espezialista, eta emango du hitzaldi bat, liburu hortan ikutzen diren gaien inguruan hitzaldi berezi bat. Gai horiek oso lotua daude. Liburuan argitaratzen diren lanak eta hizlari honek emango duen hitzaldia oso lotua daude. Bera ere hizkuntzen irakaskuntzan da espezialista. Hezkuntza, hizkuntza, irakaskuntza gaiak gaurko Eusko Ikaskuntzako tarte hontan, baina deialdi baten berri ere eman nahi dizuegu. Eusko Ikaskuntzak 3 urtean behin deitzen duen Arturo Kampion ikerketa beka da. 6.000 euroko laguntza da beka honen irabazleak izanen duena. Gaia berriz, kazetaritza eta Arturo Kampion historialaria, funtsean Nafarroako eta Euskal Herriko historiari lotua. Datorren asteartean otsailaren 28an bukatzen da deialdia. Bukatzeko eta datorren astean Euskosareren proiektu bat izanen dugu mintzagai. 23 familia amerikarrek beren euskal sustraiekiko harremana berreskuratu dute, tartean Nafarrak ere badira, baina esan bezala datorren astean hitz eginen dugu hortaz. Bitartean badakizue informazio gehiago nahi izan ezkero, 3w bikoitza euskoikaskuntza.org elbidean aurkituko duzuela.